Dituen proiektu baten aurrean herritarrak altxatzea. Helburua erraustegira iristea izango da. Lehen botean, erraustegiaren gainean geratzen den eremura iristea izango da. Iaz iritsi ginen lekua. Berez, hori leku segurua da, eta horra joan gaitezke. Han, bertan ikusiko dugu zer egin dezakegun. Ea batzuek aurrera jarraitu nahi duten eta zein den egoera gure gogoen arabera. Helburua herritarrek erraustegia, kartzela eta kuartela ez ditugula onartzen erakustea da. Argi utziko dugu ez direla ukiezinak, eta herritarron borrokarako grina eta bizipoza nabarmenduko ditugu. Era berean, aipatu beharra dago, herri mugimenduak oraindik ere gizarteko genero harremanak erreproduzitzen dituen eremuak direla. Horregatik, gizonei eskatzen dizuegu, horrelako ekintzetan hartzen dituzuen rolen inguruko hausnarketa egitea. Zaila gaitezen, ekimenaren lehen lerroa ez da soilik gizonez okupaturiko eremu bat bilakatu.